Bilbo industria hiria izan da historikoki. Bere itsasadarraren ertzean ikaragarrizko azpiegitura industrialak eraikitzen ziren, eta milaka izan ziren nekazalguneetatik gure hirira migratu zutenak. Errealitate langile honi eta hamarkadak gure hiribildua ezarri duen klase identitate indartsua garatuz. 80. hamarkadak birmoldatze industriala ekarri zuen, eta baita Estatu Espainiarrak kapitalaren Europaren agintaritza gero eta neoliberalagoaren aurrean erakutsitako mendekotasuna ere. Ekoizpenaren sektore estrategiko bat suntsitzeaz gain, birmoldatze honek langile mugimendu artikulatu eta borrokalaria erraustu zuen, zeina mugimendu sozial eta herri mugimenduan sustraitua zegoen. Gaur egun, nekez aurki dezakegu gure hiriaren jatorri langilearen arrasto simbolikorik. Lekuko zein nazioarteko interes kapitalistak irudikatzen dituen erakusleio turistiko bat da Bilbo. Langileria kontziente eta antolatu hartatik oroitzapena baino ez da gelditzen. Estatua eta bere egitura errepresiboak eta Europa neoliberal honen aurrean gero eta modu agoriagoan makurtzeak, besteak beste, langileriaren zatiketa eta desmobilizazioa eragin dute. Ordezko moduan, hiritar anonimo eta esanekoak geratu direlarik. Maiatzaren lehenak, borroka egun bat izan beharko lukenak klase identitatearen zori eta bilakaera berdina pairatu du. Modu progresiboan, sistemaren barruan integratzeko prozesu bat jasan du. Eduki politiko eta borrokarako grinaren ezaugarriak baztertuz, testuinguruz kanpo geratzen den ospakizun bat bihurtu delarik. Zeinetan ez zaien zapaltzen eta esklabu bihurtzen gaituzten egiturei modu errealean aurre egiten. Manifestu hau sinatzen dugun antolakundeok ordezkatzen dugun mugimendu sozial eta herrikoiaren aldetik errealitate honen aurka agertu nahi dugu. Egun, egitura kapitalistei aurre egiteko inoiz baino baldintza gehiago daudela gogoraraziz. Ez dugu ahaztu egitura kapitalista hauek egiturazko krisi honetan baliatu direla bortizki kolpatzen gaituzte austeritate neurriak inposatzeko. Are prekarioago, okerrago ordaindua eta eskubide gutxiago duen den lanpostu bat utziz. Aberatzenek gure duintasun galera honen kontura bere patrikak puste jarraitzen duten bitartean. Kapitalak inposatzen ditu arauak, gobernuek gauzatu egiten dituzte eta langileriak pairatu egiten ditu. Egungo testuinguruan, langileon aurkako mehatxuek etenik ez izateaz gain, izaera esponentzial bat hartzen dute. TTIP-arekin ikus dezakegun moduan. Hau da, Europar Batasuna eta Estatu Batuen arteko merkataritza askeko itun bat, zeinak transnazionalen esku uzten duen herrien subirautza. Historikoki konkistatu ditugun eskubideak eragotziz. Akordio hau onartzen den herrialdeetan, enpresek beren baldintzak askatasun osoz eta inolako eragozpenik gabe inposatu halko dituzte. Honekin talde ekonomiko eta finantza talde handiak langileen zein herrien eskubideen gain dituzten interesak blindatuz. Estatu Espainiar eta frantsesek euskal langileria itotzen dute, lan erreforma odoltzaleak inposatuz, transnazionalak babesteko enplegua malgutuz eta gure borrokarako gaitasuna mugatuz. Gainera, politika errepresiboekin ere mehatxatzen gaituzte. Kasu Mozal legea deiturikoa, zeinak sistemaren aurkako edozein erantzun politiko zigortzen duen, sindikalista, grebalari eta borrokalari orori, hau da, guztiontzat hobeak izango diren baldintzengatik borroka egiten duen orori, sententzia eredugarriak aplikatzen dizkion moduan. Agertoki politiko eta ekonomiko honek gure eskubideak erasotzen ditu, jadanik ez langile moduan soilik, baizik eta emakume, gazte, migrante, pentsiodun, disidente sexual, ekologista, euskaldun eta abar moduan baizik. Hau guztia dela eta erantzun bat eman beharra dago. Egun bakoitza maiatzaren lehena bilakatuz eta maiatzaren lehena gure borrokaren momentu eredugarri bat bihurtuz. Gure Euskal Herri langile izaera berreskuratu behar dugu. Hortik, egiteko aurre imperialismo estatu batuar eta Europarretik zein Euskal burgesiatik Euskal Herriaren subirautzaren eta langilearen aurka gauzatzen diren erasoei. Gure eskubideak defendatzeko modu bakarra hauek gauzatzea dela erakutsi beharra dago. Maiatza lehen honetan erakutsi diezaiogun kalean gure amorru eta zerrea, eta seinala ditzagun Espainiar zein Frantziar estatuak eta Euskal burgesia Euskal Herriko interes imperialista ordezkari eta beraz egiturazko etsai gisa. Gauzak horrela, maiatzaren bata mobilizazio eta hausnarketarako data bihurtzea proposatzen dugu. Aprileko azken astean, jardunaldi batzuk egingo ditugu, laster emango dugu informazio gehiago honen inguruan, eta era berean, maiatzaren lehenean, Deustuko Zubitik 5 egingo den manifestaziora dei egiten dugu.